Bosgarren ariketa honetan, berriro emoten digute zenbaki zerrenda bat, eta kasu honetan, zenbaki horiek sailkatu behar ditugu, arruntak, osoak, arrazionalak edo errealak diren. Baina, lehen aurreko ariketan egin dugu moduan, zerrendatuta egon beharrean, diagrama honen barruan kokatuta. Horrek esan nahi dau, honen barruan, hemen kokatu behar ditugula, bakarrik zenbaki arruntak, hemen kokatuko ditugu zenbaki osoak arruntak ez direnak, hemen zenbaki arrazionalak osoak ez direnak, eta hemen zenbaki errealak arrazionalak ez direnak. Bale? Bueno, azten gara barrutik kanpora. Zentzu dira zenbaki arruntak. Kasu honetan, bat, eta eragitak eginda, beste guztiak ez dira zenbaki arruntak. Zenbaki osoak. Zenbaki osoak argi dago bat dagoela hemen, -4. Eta beste guztietan, 11 diren, bat laurden bat biren, baina erro bi ez da zehatza, beraz, ez dago zenbaki oso gehiagorik. Zenbaki arrazionalak osoak ez direnak. Daukagu. Zenbaki periodiko hau, 7,23 periodo. Batken erro bi hori ez da arrazionala, erro bi zehatza ez dalako. 3,5. 3,5 hor kokatuko dugu. 11 diren argi dago dala separatoria zatikiran idatzita. Erro bat laurden da erro bat biren, baina biren erroa ez denez zehatza, hau ere ez da zenbaki oso arrazionala. Erro 6 ez da arrazionala eta pi laurden bez. Beraz, beste guztiak, hau da, batken erro bi, erro bat laurden, erro 6 eta pi laurden, hemen kokatu behar ditu.